Kaixo den hori eta ongi etorriak izan gure txoko da saiora. Gaurkoan Kaikuren historia aztertuko dugu. Kaiku Bizkaitarren arraunlari elkarteen artean mendeurrena beteko du aurtengo urtean eta horren aztergai izango ditugu gonbidatu batzuk. Aurrena bi arraunlari izango ditugu gaur egungo taldekoak Ander Bilbao eta Beñat Moreno. Eta hauek aurkezteko bideo bat prestatu dugu, haiek zeintzuk diren ezagutzeko. Egunon, Beñat Moreno naiz, 23 urte ditut eta 11 urte daramatzat arraunean, ba Kaiku arraun elkartean. Nolabaiteko logro bat edo izan daitekeela, bazkin batean oso kasu gutxi ezagutzen ditugulako batez ere arraunean, ba 100 urte bete dituztenak edo. Arraun elkartearentzat, ba bueno, nik esango nuke, ba iazko urtea, ba urtearen parekoa izatea edo, ba esperoko genukeela, ez? Ander Bilbao naz, Kaikuko arraunlaria eta jadanik 7 urte daramatzate arraunean Kaikun. Eskolatik hasita, joan urtea pasatzen, beti ikusten duzu telebistatik eta justu ja, zuk egotea hor barruan, eta gero alde eta familia guztia telebistatik ikusten, itxako kristona da. Ilusoakin, ikusko dugu bere pasan urteko lana egin alba dugu, baina polita, urte polita alde gugin. Eta bueno, hemen txea aurkezten ditugu Ander Bilbao, egunon. Egunon. Eta Beñat Moreno, landaluze arraunaria, egunon bioi. Egunon, bai. Bueno, Beñat, aurten bueltan, Kaikun, Bizkaitarran, zer da zuretzat buelta hau? Ba, berez gogora izan daiteke, ba, zenbatean bi urte derdi egon naizelako heldi, baina, bueno, gogotsu naturaia esan bai. Bueno, Ander, zu aurten berriz bueltan, pasan urtean lehenengo taldeko traineruan sartu zinen, zer esan nahi du berriz Kaikuren kolorea jaintzea? Ilusia gaz da, gogotsu azteko urtea, arraunean. Imaginatzen dut biontzat, esperantzaz betetako urtea, ez? Pasan urtean Kaikuk maila bikaina eman da, ba, aurten nea ba berresten duen taldeak, ez? Bai, nik uste dut lehenengo helburuak hori izan daiteke, baina, bueno, hortik gora egon egon bagaitezke, ba bueno, hobeto, askoz hobeto bai. Aipatu dugu Ander, urte berezio izango dela klubarentzat, 100 urteak, imaginatzen dut Kaikuk daukan historiarekin, Kaikuk dituen zaleekin, ba urteen exigentzia nabarmena izango dela, ez? Kaikuk pauso bat aurrera eman behar duela, ez? Bai, hori da. Ja bere pasen urteko lan inalpa dugu eta gorezko txandan sartu edo pausutxo bat emon. Bueno, Beñat, 2009an sortu zen Kaikuko arraun eskola, edo zestauko arraun eskola hobetu esan da, eta zu izan zinen arraunlari horietako aurrenetarikoa. Zenolako oroitzapenak dituzu? Bueno, oroitzapen nahiko onak. Egia esan, ba, oraindik nahiko gaztea nintzen, gai hartan, ba, zuilik 10 urte nituelako, orduan, enituen, berez enengoen talde lanean sartuta, ze azken batean, engazte izanik, ba, bueno, nire kontuak egiten dituen, baina, bueno, hori, esan daiteke, ba, bai, urte politak izan zirela. Bueno, eta gaur egungo egoeraz, gazte konaindik jarraikuntza bat daukate, hemen Ander ere aurrera pausua eman zuen pasan urtean, imaginatzen dut ikusten dela ilusioa gaz, ez? Bai, esken batean, Kaiku badabil begai arrobiaren aldetik bat pausuak ematen, pizkanaka, eta bueno, esken batean argi dago prozesu luzea dela, baina bueno, bere fruituak ematen ari da, pizkanaka. Bueno, zurek. Bueno, zure kasuan, Ander, esan dugu Beñatek zabaldu zuela atea, zuk azkeneko arrobitako arraunlarietako bat zara, zer nolako iritzia, zaila izan alda Kaikuko lehen taldera llegatzea? Bueno, ere ikus berda segurtetan pasatzen zaizun. Ez da berdina 2012an igon trenerura egon zen Kaikuaz, edo 2012an dozen plantillarekin. Baina, bueno, lan eta lan itene, ez da, ezin izan alda zaila izan. Bueno, gazteen artean nola ikusten duzu aurrena zu, Ander, gazteek arraunlari
arraunlari izateko zen olako bultzada eman behar zaiz, azkeneko urteetan, bai egia dela taldeen arteko ba, urteko puruan nagusiagoa dela, nabarmenagoa, baina gazteek motivazio hori daukate? Ba, bueno, gauzenak danan nahi dugu telebizian atera eta lehen gomailan arruinitea, baina oso zailan, asko entrenatu behar da, esatu txut bezala, emon behar zaio urtea kluak aukera emateko, baina bai, alba da, bai, bai dago ilusioa. Eta zu bainat, gazte hauek ikusita, imaginatzen dut, zu ere arronlari gazte bat izan da, ba, bueltan etortzeko dei bat bezalakoa izango zen, ez? Ba, hai, azken batean, hori zutxuk esan dut, zuk diosuna, ez? Ba, azken batean, bueno, ba, kaiku bezalako talde batean, ba, arronlari gazteak egotea, ba, azken batean nik uste dute oso esanguratsua dela, ez? Eta azken batean, ba, bai, niri, nola bait, arreta deitu zidan, ba, bebai itzultzeko, ba, ba, hainbeste gazte egoteak, ez? Bueno, imaginatzen dut ere zalegoi buruz hitz egin da, kaikuko zaletuak badakigu oso ezagunak direla, gainera kantitatean oso kantitate handia betetzen dutela, normaletan moiak betetzen dituzte. Nola da zuentzat ikustea herrian Sestaoaldean kaikuko zaleak nola agurtzen zaituzte, zer esaten dizuete, gehien bat imaginatzen dut udara partean, ez? Bai, azken batean, zuk esaten dut duzuna, ez? Ba, apur bat, harrigarria da, ez? Ba, kaletik zoietzelako, eta bat batean, ba, ba, bueno, ez den dizulako pertsona batek, hombre, zuk haiguko arronari esan, eta ez dakiz er, eta, bueno, ba, azken batean, ba, apur bat, arro sentitzen zara, ez? Ba, ikusita, ba, ze talde, edo, zer nolako taldea den kaiku, barro sentitzen zara, ba, kolore horiek defenditzeaz, ez? Zure kasuan, Nander, imaginatzen dut berdina, ez? Ba, jendiak asko laguntzen duela. Ba, hori da, baina ere neguan ere korrika osoa zenean, edo traineruan zauzenean uretan, asko jendeak gelditzen da, animaten dizu, bai. Zuek etxeko arraunlariak izan da, badakigu beste klub batzuek, bai igual, arrobiari begirada ematen diotela, kaikuk ere bai. Zuen kasuan, zaila izan zen lehen trainerura jatzeaz, zuek txiki-txikitatik dara matzazue kolore berdearekin gainezka, ez? Bai, bueno, guke eskolan ere onde birginan, bainat ere banko fijoan, nik banko mulean, eta bueno, genokan base hori, eta egatu ginenean, lan ingen bar da, eta ez da arreza, baina bueno, oso zaila ere ez da. Zure iritziz bainat, antzekoa? Bai, gainera nire kasua ditzen zen, bazken batean 2018an kaiku zegoelako egoera kritiko batean, eta bueno, alde batetik sorte hauki nuen, ze ja, lehen urtetik hasita, jasartu nintzen traineroen dinamikan, eta, bueno, alde horretatik sorte hauken nuen, baina bai, behintzat urte horretan, ba, erastasunak jarri zizkiaten, ba, sartzeko bai niri bai nire adineko gazte guztie, eta, bueno, ba, lehen urte moduan, ba, bueno, ba, esperientzia aberasgarri izan zen niretzat, bai, behintzat. Lehen nahi patu dugun bezala, zu aurten bueltan zara kaikuko taldean, bi urteren ondorez. Nola ikusten duzu taldea? Pasan urtean seigarren postua, kontxarako sailkapena, nola ikusten da kaiku? Gorka Barelak esan zuen, gorakada pausu bat eman nahi zuela taldeak datorren urtera digi begira, nola ikusten duzu barrutik? Ba, azken batean, bai, giro hori ba, igartzen da, ez? Eta nire nik uste dut aurten, aurten bereziki ba, oso giro polita dagoela, behintzat orain arte, arraunlari guztien artean, eta bueno, ea horrela jarraitzen duen, eta seguru ba, horrela jarraitzen badu, ba, helburuak beteko ditugula, edo espero duguna, baino hobeagoak izango dela. Zu, Ander, bestalde, pasan urtean, talde barrutik bizi zenuen, aurrera pausua mandu taldeak, edo momentuz, igual, azaro aldean, edo abendu aldean hori esatea, igual, oraindik denbora eman behar zaiola, ez? Bueno, ondinoko ez apurua, boiz da esateko, baina, bueno, talde gaztea gara, pasan urteko apurua gazteagoa eta ilusioa gazauz. Bueno, aurten, egungarren urte hurrena, mende hurrena, ja kaiku historiko bat da, bagenek iben, baina egun urtera llegatzea zaila da eta kaikuk egin du. Nola ikusten duzu etorkizuna? Lehen egun urteak basata, ze nolako etorkizuna dauka bizkaitarrak? Ba, bueno, ia bergero eta eskolan gero eta jente gehiago dago, ia bergutxinaka gutxinaka ere treneru be bat ataralda eta jarraitu kaiku lehengo linean egoten. Zure kasuan, baina, imaginatzen dut antzekoa, ez? Bai, antzekoa, handerrek esan duen bezala, ba, bueno, ba,
ea betraineru baten bidea edo zabaldu dezakegun, badakigu zaila dela, baina bueno, ea lortu daiteken eta bueno, bai, alorratik ba gauza bera deritzot bai. Zuri galdetuko dizut aurrena, zuk aurten, bueno, azkeneko bi urteetan ikusi duzu kanpotik, nola ikusten dituzu igo berri diren gazteak, adibidez, kasu hemen daukagu, Ander, pasaren urtean egin zuen debuta, beste gazte batzuk ere aurrera pausu hori eman dute, nola ikusten duzu zuk hori? Nik neiko indartzu ikusten ditut, gainera gogo askorekin, eta bueno, adibidez, Anderen kasuan, bueno, iazko esperientzia badauka, eta bueno, nik uste dut arrolari gogorra izango dela, eta etorkizuna baduela, bai. Zuk, Ander, pasaren urtean, lehen aipatu bezala, Euskola Beldigan egin zenuen debuta, zer nolakoa da sentipen hori hainbeste historia daukan talde batean eginda? Ze kaiku bezalako talde batean debuta egin, imaginatzen dut zaila dela, ez? Ailegatzia, baina lehen egunan nervio itzerak izango zeritula, ez? Ba, hori da, bai, horregatan hori ninun eta itxako kristu nizen zen, nervio asko, bai, oso pozik eta horten gehiagoren bila. Bueno, kaiku eta izen bat aipatu behar badugu, bere entrenatzailea, zuen entrenatzailea gaur egun, Jose Luis Korta, ze nolakoa da, entrenatzaile bezala eta zer nolako historia dauka? Ba, klubean, eta zer historia daukan, ja urte pilo bat dara matza, bandera pilo bat hemen eta entrenatzen, oso gogorra, baina, bueno, horro goaz. Zure kasuan, imaginatzen dut, berdina, ez? Bai, nik gauza bera, deitut, nik beharekin egon nintzen bai 2018 eta bai gauza bera deritzot, azken batean pertsona historiko bat da, zestaun, eta bai zestaun, bai arrunaren munduan, azken batean beharekin zoaz uda zoan eta herri guztietan dituelako basagunak, eta bai, Andrek esan duen moduan, bai, gogorra da, nahiz eta urteak pasa, bere izakera, nire ustez berdina da bai. Bueno, ikusita lehen zatia ikusi berri izan duzue, gure saioko lehen, gure txokoko lehen zatia. Ander, Beñat, mila esker zuek hemen egoteagatik. Eta orain, iragarki batzuk izango ditugu, eta gero, gonbidatu oso berezi bat izango da gurean. Get up. There's work to do. Punch hard. They also will. Left jab. Dodge. You got it. Royal Boxing, where champions are made. Kaixo berriz ere, esan bezala, gonbidatu berezi bat ekarri dugu gure txokora, gurekin hitz egitera. Norden jakin nahi duzue, oraintxe jakingo duzue. Jose Luis Korta naiz, momentu honetan entrenadoria naiz kaikukoa, nahi hori joan jaiotakoa naiz, baina 25-26 urte namak izitemen entrenadore bezala, eta hemen segitzen dugu, eta urtean fetxa hona dira, esaten dute 100 urte, kluba hasi zala, kaiko hasi zala, eta berra, erroa portatzen gana hauten. Oan da lehun urte hasia, eta oan dikan atiak irikitzea eta jendia ureta jutea izan zait, ba, handia gala. Arra mundu asko kanbiatu da. Guaz eginanetik onera asko kanbiatu da. Baina garko nian ja fitxak egin bituzu. Erdian ibiltzeko eta liga azeten atzean ibiltzeko ere fitxakek. Bestela, goiti bera zuraz. Begira urtiak etorri zaitzea erretiatzeko, lehen urtean deitu ziaten, piskatibili ginean, eta gauza bastante ondo atara ziren, eta berriz hemenago. Egiten zen, aurten bukatzea, eta gauza politak idea gustatuko lixeak, nire azkenek urtia esango da noski, eta ikunda arran munduan, eta gustatuko lixeak, temporada politaitea. Kaixo, Jose Luis Korta, ongi etorri gure txokora, zer modu zaude? Iker, eharki hemen. Temperatura hona da gauta, eharki gabe hemen. Lasai, lasai eharki. Bueno, Jose Luis Korta, kaiku eta arraun munduko historiko bat, zara zu. Kaikuko urterik
oberenak, gozoenak bizi izan dituzuzuk, 1976an heldu zinen Kaikura. Kontaiguzu pizkat, nola izan zen hasiera eta urte horietako bizipenak? Bueno, hasiera polita izan zen, etorri nintzen 1975an azkeneko estropa, Alazate Michele Hila Janun, Kontxa aurreneko estropa gota biharrengoa enun jokatu, eta etorri nintzen Kaikua, Basilio deituta. Eta Gran Premio Nervión orduan zen, esaten zen bezala, ez dugu zen Gran Premio Nervión da honor de beste batena, txiki baten izenian, eta estropa politen genuen, azkeneko estropa, eta geho jaurrungo urtean ja, geritu nintzen, ja 76an, eta uste dut 12 tempora egin nua. Baina polita esan zen, azira polita, jende veteranua zehagun, gogo handiekin, eta orduan nietorri nintzen, ba, hori joan da Alazate Michelin aurreko puntan ibiltzen genean, da orduan nintzen, ba, zezanguizu bat, jangoiko bat, haiekin arraunien itea. Eta hori erresa zen, beha gogo handia zeketen, urte askotan atzian ibili ziren, eta bi urtetan da, ba, zeitun golako engenun, 76an ja Santanderko bandera irabazi genuen, hasi ginean pixkatu horreatzen aurrekoa, 76an engenun pixka gora, eta 78an, 78an, ba, engenun da danak irabazi genuen, eta urte honak esan ziren. Jende beteranoekin, baina urte honak. Bueno, gaur egun eta urteak pasala, gauzak aldatu joan dira. Nola ikusten duzu lehenengoz, lehenko Kaiku eta gaur egungo Kaiku? Imaginatzen dut kluba oso ezberdina, ez? Bai, diferentia. Goazen naiz, etorri ginean, Santurtzen entrenatzen ginean, Basilion Tailerrian trainerua, hani tegin jundanak, eta asko kanbiatu da. Baina hori dutzen zait, lehenko arraunga. Lehenko arraunketa esaten dama, Kaikun, bertantzabenak, eta bat emato Santurtzetik gan, o albortatik etortzen zanakin, eta gaurko unian, ba, kanbiatu da, ba, Remigio fitxak ekin bituzu goian onber balima dezu, eta ikusten da, ba, arraunlaiak veteranuak dabiltzala, klubu honenetan batetik bestera, eta asko kanbiatu dela. Kanteran daula egizen zait, lehen baino kantera arraunlaiak asko gazte gehiago azten dela, baino lehen etortzen zan gaztia ja indako etortzen zan, lanian, itxasuan, arrantzan ibilitakoa, indakoa. Gaurko unian, gaztiak, ba, diferentia dira. Ez txarrau dira dako. Baina lana falta handia da, kate, lehenko gure hasi ginen egon gaztietatik. Bueno, arrobia zitza egin duzu, nolakoa da gaur egun arrobia? Kaikun adibidea jarrita? Bueno, Kaikun arrobia handia dago. Baina arrobitik gane, egiten zait, eosin arrobitan, bat arriona, o marmola, o lurra atatzen da. Eta niko izaten dut, berdezu, arrobia handia berdezu, baina aldi mein, sozio hona eta berdezu, in berdezu. Garko nian arrobiak klub askotan dago, baina gau behiatzen dezu, eta goian da biltzen horiek arrobiko jende gutxi dakate. Zaten dute kantera, bai, kaka, kantera. Gare baten Romano bezala, kantera dana bena zidean. Baina hona dago, kantera berdezu. Ezan eke, zigitzen dizute, garko nian kanterako berdezula, baina goian da biltzen horiek kanterako horiek, aurten, lehen urtean aurren ibilidianak horiek, justu-gustu dazkate kanterakok, iru, lau, eta klub beste askotan. Orio, Ondarro Bila, San Juan Darrak, horiek esaten dira, normalian kantera gehiena dakatenak, kantera gehienakoakin, baina horiek urtetik urtera gutxirago. Irabazi nahi bali madute, fitxakekin berditute. Eta gaurko unian aurrian da biltzen klub horiek danak, dadazkete erdiak, hogeio fitxakekin dara. Galdetu nahiko nizuke, estropadak, normalean ligan, ba, bueno, ba, dakigu jardunaldi bakoitzak 12tik batera ematen dituela puntuak, baina estropada batzuk gaur egun ere bere haien historiagaz oso markatuta daude, ez? Adibidez, Korte Inglés, edo Zarauzko estropadak, edo gaur egun indarra asko hartu izan duena Koruñako hiriaren bandera, ez? Horietakoak ere, imaginatzen dut, gaur egun gorriz markatuta daudela egutegietan, ez? Bueno, azkenen liga honek, nahi nuke bezala, ez du funtzionatzen, no? Nei dutzen zaite guk ez genukela Galizia junberdanak, nik dutzen zaite azetek inberlukela kluren kantagruak eta euskaldunak in, gaileguak anliga hona in, eta geho, hango honenak eta hemen honenak, nire ze hori izango litzake. Baina goien dabenak, haintzen dabenak, nahi dute, ba, gaitu, diru bat atzen dute, eta hori nahi dute, Espaini guztia, nivel aldan guztia, Barcelona, Sevilla, eta estropa jutia da, bai, estropa niten duzu, baina ez dago inorrik behida. Eta biskate estropa gaurko unian, biskat, ambiente biskat, Donostian, ba, estropa ikustea baino gehiago, euna pasatzea juten da. Baina ikusi duzu aurten azkeneko Korte Inglés, Nervionen, inok, ez du nahi horretorri, baina hor zeun ambientia.
Da estropa hori ere pixka berdu. Ez da zintokita eman estropa, baina pixka berdu zu jokatzen zuntone, zura fizioa, ingurukuak, danak horretia. Hori da, nire gintzen zaita aurten estropi politena, esan dela, eta jenderik egena, azkeneko estropa Bilbaun. Dio predioke jokatzen dira hor, batzuk gora beste bera, baina nire gintzen zaita hori ere pixka behatu behitzak. Ni no, aspaldian, ba, ez galegoan kontra nola, galegok. Liga hona inan, esikitu liga hona itea, beak egorako ingo luke, kanterik anoan gehiena Galizian dago, anorai gehiena eta kasek. Baina liga hona in, hemen in, oportunia gehiago esango litzak, gaurko nian bi gallego dabe, bi hemengok ingurukoak in, eta geho, este, ezin izenekin jarri, enfrentamentu hain honenak, nire ditzen zaite hemen azkena dijuanak, ba, Galizia konbertu eta gaztua da, eta geho, gurtzak bakarrik anez, hemen diren Galizia gutea, gallego, astero honea etortzia. Horrekin iritzen zait, ez dugula arraunari ez diogula indarrik ematen, iritzen zait, ez dutzen lepotik, ez dutzen nahi gara. Baina, haitu, azkenen demokraziak hori ikarri du, bostek lau ira ziten dio, eta botuak, azkenen botuak, oan ez dakik, bosto jogona diran, o lau oie txarra diran, baina, azkenen hori da, demokraziak hori ikarri du. Ganan, maioria. Itzen dugu TKRi buruz, Jose Luis, nola ikusten duzu aurten Euskotren Ligak emango duen aurrera pausua? Neskak ez daukazute gaur egun klubean, baina, bueno, esaten do traineru bezala, baina lautik sortzira emango du Euskotren Ligak aurrera pausua, nola ikusten duzuzuk? Bueno, haitu, ondo dago, emakumeak gu gaina derecho dazkate. Buan guk, nik nien honek, hitzen eta toki askotan jungo geha, eta esango du, deun basko pasabreko dugula. Zanuk, toki askotan, ez dago autogirik. Remolkia emateko, furgoneta kanpora, esan duke. Baina, neska gubezin derecho dazkate. Nik irutzen zait, guk, bali magea amabi, neska zerkatik anez. Oan, gauz batzutan derecho igola dazkai, baina behak rekorrido erdi. Batzuk horren kontra dabe, erdi egiten dutela. Baina, irutzen zait, nahi junda etorri neskentzak horren nahikoa badala. Esan duke, ba, esaten dut asko da, si tienen los mismos derechos, gubezala indestetela. Ogei minitu, ogeita gehiago, baina eritzen zait hori tontekeri dela. Ni eritzen zait, tokilik ez dagoen tokin, embarkazio asko juntatzen gehala. Ni ikustatzen dena, remolkia lagatzen zu baten, remolkia baten, furgoneta besten, eta baino, haitu, hola dago, eta ni eritzen zait, neskak gugaina derecho dekatela, estropa jokatzeko eta aurrea. Itzen dugu Euskotren eta Euskola Beligaz, itzen dugu kalkuren historiaz, baina non egon behar dukaiku 2023 urtean. Galdera, imaginatzen zaila dela, ze oraindik ez ditugu besteen aurpegiak ez dira ikusi, ez? Bai, bero, haitu, guk nahi genuke gutxinez lehen urtean bezala ibiltzea. Ligan erdian ibili eta albali matagu tanda bat ira zerriko tanda bandera mateako urratu. Baina momentuan ez dakigu, baja asko da izan ditut, Estiborrian ja bost titular falta ditut, batea, bestia laja dutelako, berriak ekarri ditugu, ez dakik usen nivel emango duten, geokaztiak eba, ikusi dugu hemen bai Beñat eta Markel Anaia itxoiek kanterako dira, eta egitzen zaita horiek nivela eta bai, zare, handerre bai, horiek inman berdigula guri bultzaka, zan duke, baino, kanpotik gane fitxakiek bat dira, fitxakiak ez dira, asko egiten dituen bezala, Real Madridik anbeste zara bateako, guk pixkat maila bajutxokotik inditugu, baino horrek ez du zan nahi, Raulaiak naiz, RC1, RC2 ikan ekarritako arraula itxarrao diela, irazten du, amalo mutile hona dian tokiak irazten du, baina hori iritzen zait, atzien da bilen kuadrila baten, arraula hona egon litekela. Eta hori, hortan suertia bat egun, eta ematen dugun maila, gutxinez lehen urtia bezala, eta urte seinalatua daga urtean, egun urte, asko dira, nik egun urtea lehitu nahi nuke, baina zaila zango da, kaikoa lehitu da, baina gustatuko leitzake, egiten zait aurten esango dela nire azkeneko urtia baikaikun darra munduan, ustez mitzat, bukatzen degun, baina zailatuko leitzake aldean ondena itea eta papelona eta itxura zibiltzea. Arrobikoei buruz itzein dugu, edukitu bai Beñat eta bai Ander, nola ikusten duzu kaikukoen arrobien maila? Imaginatzen dut, azken urteetan, behar-beharrezkoak direla Eusko Label Ligan lehiatzeko, KAE Ligan lehiatzeko, baina nola ikusten ditu Jose Luis Korta arrobiko mutilak? Bueno, arrobiko mutilak nik nahi bezalako gestire etortzen arrobitik. Urte asko kaikun jende asko bilida, baina nivelak ez dut. Nik ditzen dut ez dala mutilen failua. Nik lehenu esan den bezala. Gu hasi ginen, etortze ginen arraun mundua
ja arraun egite genuna, golanean, itxasuan, indako mutilak. Agarko nean gaztiak etortzen dira klua. Pasatzen dute bi ordu, baina entrenamentu imezu. Nik esaten dut, kluan ordu bete pasa, eta bi entrenatu berdala. Ta garko gaztiak ez diagu baino txarro. Gu zerbait ezen bali maka da, gazte gaztietetik egurra mandiogulako gure zai. Dagoan dana lai, baina hor zezenak etortzen dira miurak, agarra hundiakin. Eta hor dugun egiritzen eta pixkata hor eskola askotan hori pasatzen zegoela. Arra honen bai, ikasitzen due, baina pixkata egurtu berri merdia. Nik izaten dut, nik askotan deitzen ditut guarderia, gure kanterai. Guarderia, umiak umetatik guarderia, gute dira. Baina bate-batek, unibertsitatea, jomardu, karrera itea hori pixkat. Hori ez da mutilen fallua. Hori da, haintzen gabenak, marejatzen diguna gaztiakik. Gaztiak ide, egurra, kires bibir, rema. Benur esaten dide, benurren bezala, remai bibiraz. Eta gaurko unian zaila dago, nivela handia dago, bai azeten, bai arrezen, eta gaztia bai, mutilarrak, arraunea ondo egiten dutenak, baina korputza agurtu da espalimako, astuak ebakizu zaiten duen, eta gelditu egiten da. Eta makileak uste eman diozu, tanta eta aurrera, klun, klun, klun. Hori pixkat nirutzen zait, hori faltadala gaurko unian gaztiak. Gaztiak ez dira gu baino txarriak, gu baino beto janda datosti, gu ez dara gozeirik iztue pasa, dan aukera dakate, gauza askotan gu baino hobeto dabe, baina arra munduak hona esan behar duzu, gauza askola jain behar dituzu. Eta guk ez genekan, momentu gaztetan, arra hona okarik, iruzi jori. Andergaia eta arra hona lanetik gan, entramentuatik andergaia. Hori. Ez genekan deu asko, baina azken hori da, trabajo. Gauz guztitan, bai estudiatzeko, bai lanerako, bai arraunako, danerako. Trabajo. Lana. Bestela, jaidakazu. Aipatu izan duzu, hasiera batei buruz itzein dugu, eta zu zeronek aipatu duzu, aurten igual ziklo baten bukaera izango dela, Jose Luis Cortaren zikloa. Bai. Aurten zer eta gero zer? Bueno, aurten irutzen zait, beti esaten diek aiku, esaten diete direteok esaten diek orta, batek hartza zu, arrolai bat, zukin pixkati bili, eta gero beha gelditzeko. Uste honetan, aurten ide hortan, dugu, entrenoria eta arrolai hona, txapaz, neon editu nion, da, esan egon, launtzea tortzeko aurten, eta gero beha gelditzeko, pixkate zautu barondikan, kuadrilla, nik lana lola iten den, beno, lehen nekin esan dago arrolaia da, nekin estropak kontxak eta irazitakoa da, eta ilusioa hori da, zenuke, aurten arraunai bezala, eta datorren urten, beha entrenadore bezala gelitzeko, bai diretibo eta emereak. Juan, zertan bukatuko duen, ez dakik, akaso diskoatze bali makera, bukatu baino, leheno bilokitxea igualongo gera, baino, ilusioa, intentzioa hori da, nahi gustatuko litzake, ba, nahi aurten temporada polita egin, txapazek nahi irutzen eta arraunai bezala bandikan, edadian aurra dihua, baina hori izango litzake ilusioa, benekin ibili bilok, alkarrekin aurten, nahi launduko it, nahi kanpotik eta beha barrundikan, esango geha bi ikusten deguna, eta geho behak hartu, timoia esaten demezela, arrauna, kluba dirikitzeko. Bueno, Jose Luis, orain, zu badakigu historia ondo ezagutzen duzula, eta zurekin bukatu dugu momentuz, baina zu gurekin geratuko zara, zeren eta orain Anderren eta Beñatentzat lehiaketa txiki bat prestatu diegu. Ea Kaikuko kluba zenbat dakiten ikusteko. Guazen ba, gure galderen txokora. Beñat, Ander, orain gure galderen txokoan zaudete, orain galdera batzuk aterako dizuegu, eta banaka bakoitzak galdera bat edukiko du. Lasai egon, galderak klubari buruzkoak izango dira, eta honen historiari buruz, eta zuentzat errazak izan beharko lirateke. Bueno, Jose Luis, ea ba ze balorazio egiten diegun, ez? Zu nirekin egongo zera ea bi arraunari hauek zer dakiten ikustera, ez? Ez dut duik, ez? Bueno, hasiko gara balenengo galderarekin. Beñat, zenbat San Miguel Liga irabazi ditu Kaiku arraun taldeak? Hiru. Zuzen. Bueno, Jose Luis, momentuz lehen pausua ona, ez? Nien hori ez dudan, neon, eh? Banekin hiru irazik inoela, baina beste bate bautak inoen da, hiru zango dira. Bakarra ez zela hori garbi, ez? Bueno, aburreneko hori, kopa famoso hori guken un. Horain, Ander, zenbat presidente eduki ditu Kaiku arraun elkarteak?
Sortzi. Ia ba. Ile! Amar, Jose Luis lehenengo ananka, eh? Ni beti gaitu nintzalua bizko jarretan. Bueno. Txuleta jarretan nintzalua. Bueno. Ni nonek erekin, eh? Ez dara? Bueno, Beñat, zein urtean irabazi zuen kaikuk bere lehenengo kontxako bandera? 1979an. Jose Luisek egin dukeinua hemendikan. Hanka, 1978an, taren aipatu duzu. Bueno, Ander, orain zuretzan da, hauetako zein ez da izan kaiku traineru baten izena. Itxasotarra. Bueno, Jose Luis, momentuz berdinketa, orain kale dobalekoa. Hoi erraxa zen. Nori izan zen Beñat kaikuko lehen presidentea? Basilio Vázquez. Ez Hanka, Pedro Barrondo. Eta azkenekoa, Beñat, Ander, barkatu, zure esku, zenbat kontxako bandera irabazitu kaikuk historian? Bost. Sei. Berdinketa. Bueno, oraintxe ere bi txanda izango dituzue. Aurrena, uste Beñatentzat. Beñat, nor da irudietan dagoen hori? Txirri, patroia. Zuzen, Norberto Torres Txirri. Eta orain, Ander, zure txanda. Zein da hemen argazitan dagoena? Crespo, arrolaria. Ba. Zuzen, Jose Manuel Crespo. Parbolitos, zak. Erdiketa. Zailo, jarri, zailo. Eta orain, zein da argazitan dagoena, baina? Hau jada maila gorenekoa. Jose Luisek ustez argazia ikusi duenean garbi daukala, baina... Basilio. Oh, no. Zuzen! Oso ondo, Beñat. Eta, Ander, hause zein daukagu? Este, ba, igual, Jose Luis Korta. Joder. Bueno, Alain Delon. Jose Luis, zer hori txapenak argazki horretan? Bai, hor gazteo nintzen, eh? Ja, hor bai motorra zortza, eh? Bueno, ba, hau izan da guztia, eskerrik asko bioi. Eta eskerrik asko hiruroi gaur gure txokora etorri izanagatik. Eskerrik asko Ander, eskerrik asko Beñat, eskerrik asko Jose Luis Korta, eta eskerrik asko gurekin egon izanagatik. Jose Luis, zerbait esatia bukatzeko? Honekin politxer, oza esaten da hori premik idaziko zuten, no? Honekin. Bai? Zerbait polita aterako dugu, seguro. Bai, bai. Bueno, Jose Luis, sorte hon, Beñat Ander, antzekoa, sorte hon, eta denboraldia bikaina izan daitia. A ver. Ematen digun, sortia batematek, o bultzatzen digun batemateko, izurden batek azpitik gano bultzata ibiltzen gaitun. Hori, seguro. Sorte hon, eta urren arte, mila esker. Urte berri hon da nahi. Guztioi.